Laster ikusiko dugu materiala gehiegizkoa den ala ez, Jokin. Pelota aukeraketan hemen izan zirenek, ala diote gehiegizkoa izan daitekeela. Bueno, askotan euki berrezu kontun baita ere pelotak egun hortan da zebu egutzen dutela. Orduan, zebuak enduteko ikusi behar da ze bote egiten duten da nola ibiltzen dien, ez? Pelotak, bai, biek esan dute pelota fuerte daudela, baina ikusin behar da, ez dakit, Julian berarek ez dut uste oso disgusto hartu dunik pelota fuertik egotea eta biek gustoa azaldu zien da horire beti ona da. Ikus ditzagun pelotarien datuak, nahiz eta denontzat aski ezagunak diren. Julian Retegi Barberia duzue hau, eratsunen jaioa duela 38 urte, metro bat eta 75 zentimetro, eta 74 bat kilo. Horretan alde handirik ez du Julianek aspaldiko urteetan. Hortxe duzue Julian, aspalditxo grabatutako zenbait iruditan, hain zuzen ere, 20 pelotalekuko irudiak dira. 10 aldiz txapeldun, eta 3 aldiz txapeldun orde. Hau berriz, Fernando Arretxe Kaminondo, 31 urte ditu, metro bat eta 80 zentimetro eta 80 kilo. Luzaidekoa da. Txapa gora bota du epaile nagusiak eta dira noizpain behar zuen eta Retegiren alde ez da izan orain honetan. Dena den, finalera pasako balitz, larri bili berriro Julianen alde izateko. Finaletan behintzat, uste dut, final guztietan izan dela Julian Retegiren alde txapa. Javier Orantxe, Juan Luis Ubera gaipatu digunez, aurreneko aldia da, tokatu ez zaiona. Tira, bueno, datu bada, baina aurreko maten finaletan behar bada igual ez, baina aurreko partido maten jokadu honin txapelketan tokatuko zaio. Gaur ez da finala eta igual horregatik izan da. Hortxe duzu, komentarista lanetan Ruben Beloki bera ere, beti bezain lasai, pelotalekuan ere ez da nola nahi estutzen dena, eta gaur ere ez dut uste nervioek erasango diotenik. Une batetik bestera aterako du, lehen sakea Fernando Arretxek eta beste komentarista bat, aspaldian gaixorik izan dena, baina berriro aurreko kuadroetan bere deabrukeriak egiten ari den Mikel Unanue, Añorgatarra, eta epaile nagusia Fermin Erauntz eta Murgil. Lehen ere esan dizuegu, 11 eta 20 alderako 500.000 ari zirela apustuak egiten, eta apustuak egiten ez, baina adi dagoena beste askoren artean Benito Lertxundi, Orioko kantaria, Julian Retegiren lagun mina. Jokin Arrasti, aipagarria da Julian Retegik aurten egin duena. Bazekien azken partidu horietan jotzaileak izango dituela arerio, eta entrenamentuetarako jotzailerik handiena erabili du. Jose Mari Zezeaga. Bai, eta gaina, honi Jose Mari Zezeagin berarekin egon nahi hitz egiten askotan, Julianen hitzak berana die esan dula atzeneko 5 urtetan dagoen ondoena aurten dagoela. Tira, isilean esandako hiek dira, konfiantzazko hitzak, eta entzun duzue, horixe da Julian Retegik dioena. 12etarako 24 minutu besterik ez dira falta, eta Jaun Andreok hasi da partidua. Errez jaso du, Arretxeren lehen sake Retegik, eta lehen tanto hau menperatzeko moduan izan daiteke, bere alaxe, Eatxundarra. Atzera Arretxe indarrez. Jaso Retegik, Arretxe, atzera. Partiduko lehen peloteoa, atzera Arretxe, gehiegi arrotu gabe, jaso Retegi. Atzera Arretxek, oraingoan errebote ingurura joan behar izan du Retegik, baina handik ere ederki eraman du pelota. Jaso Retegi. Arretxe, atzera, ez du oraingoz, dejadekin ez erregin nahi. Jaso Arretegi, gozatuz biak ere. Atzera Arretxek.
Lehen aldiz, eskuin boleaz, Julian Retegi, txapainan da pelota. Jaso hori ere, Arretxek, lurrean bueltaka ibili den arren, Julian Retegi. Ez du hor gozatu Retegik. Sotamanoz Arretxe, eta Arretxerentzat partiduko lehen tantua. Arretxerentzat partiduko lehen tantua. Eta ikusi duzue, hatze tantoa partiduko lehena izateko. Bai, horrela jarraitzen badute partidu zuen ondo nekatute bukatuko dugu. Partidu tantu oso ona izan da, eta bueno, Julian Retegi ez du dominatu partidu tanto osoan, baina bere eskerra ikusi da sema lan egiten duen, da partidu aurrera dikun bezala, nik uste eskubide zartzen hasiko dela. Iruditu zait oso tentsio handia bizitzan dela Julian Retegi aurreneko tantoetan egin dituen gauza bintzat, ez zaizkit bat ere normalak iruditu, tantoa egin da izan du momenturen batean, aseguratzera joan da pelota, eta behin eta berriz gainera, ezkerraz pelota beti aseguratzera. Hortxe duzue Fernando Arretxe, ur fresko eranez, eta bere botileroaren aholkuak adi-adi entzunez. Dakizuenez, Salvador Vergara da Fernando Arretxeren aholkularia, botileroa, oso gustoko duen gizona. Askotan esan izan du Salvadorrek asko dakiela pelotan, eta Julian Retegiren berriz botilerorik, titulorik gehien duen botileroa, inolako zalantzarik gabe gainera. Martin Ezkurra, guztiz konfiantzazko gizona. Dirua 700.000. Lehen tanto Arretxek egin deunarekin batera, dirua 700.000. Partiduko bigarren sakea Fernando Arretxerentzat. Sake luzea, ia pasa izan da, baina ez. Zentimetro pare baten aldea besterik izan ezpada ere, edo distantzia atzeko marra horretatik, ez da pasa izan eta tantua urdin. Julian Retegiren amorrazioa, eta Ladis Galartza, partidu honetako irabazlearen aurka jokatu beharko duen atzelaria. Azken 2 urteetako txapelduna bera da, eta urtengo favorito garbia ere bai, baina partidu bat irabazte aski duen arren txapeldun izateko areri horik gogorrena izango duen, eta hoietan nor den eta nola jokatzen duen eta nola joka lekiokeen ikusi nahi du Ladis Galartzak. Dirua 1000 urdin. Lehen aipatu duguna, Arretxe bitanto egingo balitu, bere aldatuko izatekela eta horixe gastatu da. Ezkerra behar bezala luzatzeko modurik ere ez du izan Retegik, baina ederki eraman du sakea, 3 eta huts. Haze partidu hasiera Arretxeren Aiokin. Bai, oso partidu ona egiten nahi da, eta sake oso txarra bueltatu Julian Retegik, eta ondoren jodun pelotaka da. Izugarri izan da, zazpit erdian egin du botea, eta aire zartze gore leku ikan ez dio utzi, esker paleta epizkedean zidio, eta Fernando Arretxe oso partidu ona egiten nahi da, oso ona. Sekulakoak Arretxeren lehen 3 tantuak, eta Julian Retegi bere aukera noiz helduko zai. Bagizue, Julianen sakeak erabaki dezakeela partidua, baina oraindik ez du izan bakar bat ateratzeko aukerarik ere. Arretxeren sakea. Lehen aina gurutzatua ez, baina errebote ondoraino. Besoa kakotu eta jaso behar izan du berriro Retegik. Eskuin bolea zehatxundarra. Atzera Arretxek oraingoan ez du gozatu. Jaso Retegik, desente arrotuz. Ezkerrez ondo Retegi. Atzera Arretxek. Oso ondo luzeidekoa, bederatzitik jaso Retegi.
Hor eutsi nahi dio, Retegiri, Arretxek. Zazpian. Eta oraingoz oso ondo lortzen ari da nahi duen hori. Bederatzitik. Ezin eraman Retegik, lau eta huts. Lau eta huts, Jaun Andreok. Partiduaren hasierari sekulako garrantzia ematen dio beti Julianek. Partidua aurretik hasi nahi izaten du beti. Lehenaz gain, oraindik ere errespeto gehiago sartzen dielako bere arerioei, baina orain honetan Fernando Arretxe da markagailuan aurre hartu diona, eta gainera egin behar duena egiten ari da Luzaidekoa. Ez zino beto gainera. 8 eta 9 du Retegi Fernando Arretxek, eta hortik mirari handiegirik ezin daiteke egin. Hor, distantzia handie jartzen die eta gehien esen buelta egiten duzu pelota, iru lau kuadro ateratzen badezu guztua geratzen zea, eta zan behar da, Arretxe oso ondo da gozatzen pelota, eta bera da momentuz dominatzaile klaru, bera da, pelota da oso ona jotzen nahi da, botea 6 erdian inguru horretan da Julian, defenditzen da, alegintzen da pelota kentzen, baina momentuz oso zain egite zaio dominatzea pasatzea, partido oso nondik ez du ikusi Arretxen aurretik bera, eta ez dakit, hola jarraitzen badu, nahiz de Julian Retegi izen favoritu, neikulan izango du gaur partidu aurrera ateatzen. Arretxe ikaragarri da jotzen, aurreneko tantoan, aurreneko 2 pelotakadak izan dira eskasenak. Arrezkeroz, gozatzen ari da, eta ondorioz 4 eta 8, markagailua. Dirua berriz, 1900 Arretxeren alde. 1900 Arretxeren alde, gainetik. Julian Retegi sakeari erantzudeko prest, Arretxeren sakea. Luzea hau ere, oraingoan ezkerra luzatu ahal izan du Retegi. Gozatu gabe Arretxe, Retegi. Pelota gaiztoa Arretxerentzat, jaso. Lehen aldiz, bizkarra erakutsiz, Retegi Arretxeri. Ederki gurutzatutako pelotaka da, ondo jaso du Arretxek. Hauxe da gaur askotan ikusiko dugun jokua seguru asko. Aidez defensa handia du Luzaidekoak. Txokoan dejada Retegi, harrapatu Arretxek atzera. Eraman Retegi. Oso ondo Arretxe. Eraman Retegi. Ikusi ezazue kantxaren erditik gehienetan ezkerraz jokatzen ari dela Txundarra. Huts, Arretxek eta tanto. Huts, Arretxek ezkerrez, baina txapa gainean izan da. Eta tanto. Hutsa izan da garbi-garbia. Baina badakizue, buruz buru batipat. Hutsa egindako pelotak txapa gainean baldima dira, normalean tanto izaten dira. Hortxe uzu errepikapena. Jaso Julianek. Arretxek ezkerrez, huts garbi-garbi, baina txapa gainera 5 eta huts, eta Julian Retegi ezinean jokin. Bai, oin euki du, lehenengo aldiz partido osune bera aukera ataken hasteko, baina Julian, Arretxe oso ondo defenditu da, 2 aldiz pelota kruzatu dio oso ondo, baina bere esker sotamano horrekin pelota ondo kendu du. Julian dejada baten saldu egin da, eta Arretxe kontu neuki behar da, oso fresko, oso ondo dagoela fisikamente, eta partido irabaztean nahi badu, berak egin beharko du atzen dominatu, oin Arretxe idan bezala egiten, ez? Da, oso ondo da Arretxe, eskerrez pelotaka bikaina jotzen da, horrengoan utz egin du, atzeneko pelotaka da hortan, baina indar asko soltatu jo, eta pelota errez aliatu da. 5 eta huts, Arretxe aurretik. Luzaidekoaren sakea. Ondo gurutzatua, jaso Retegi. Arretxeren zat aukerakoa nahi duena egiteko. Jaso Retegi. Arretxe. Lau terditik. Ondo Retegi ezkerrez hobeto beti ere eskuinez baino. Ies egin dio pelota Arretxeri, atzera Retegi. Haze eskuin boleaka da Arretxerena. Sotamanoz orain kanpora. Julian Retegiren lehen tantua.
eta orain bai, Jokin norbaitentzat erabaki horra baldima da sakea, Julien Reteirentzat da, eta orain bai, orain hasi daitezke gauzak pixka bat aldatzen. Bai, bueno, ez dut uste saketik zuzenen tanto asko ingo dizkionik, ez? Baina sakek ekartzen duen ondorena ondor sakatu ezkio, pelota 2 kuadron usten da, eta orduan Julianek maixu da hortiken edo zer egiten, ez? Arretxe bera ere kontutan euki behar da oso ondo aidala sakatzen, pasako arra aida bilatzen da pelota ia denak atzeko paretan jartzen dizkio, eta Julianek ondo altxatzen ditu, baina naiz ondo altxatu, 3 kuadron usten ditu pelotak, eta hortik etortzen da Arretxe partido osuen, tanto osuen dominatzea, ez da, oin jokalera hori aldatu ingo da, eta oin ikusiko dugu, Julian, zerretxeko gaidan. Arretxe uste oingo sotaman hontan behar bada pixke prezipitatu indela, Askotan gertatzen zaio. Bai, bera oso beroa da, odol beroa dut, ez daki itxoiten ez, nik uste pixkete atzea bazan da, botea jo bazun, pelota behintzet garbio izango zuen ondo sartzeko fronti zen. Bera askar sartu da, dominatzen nahi zuen golpe guztiez hartu dio pelota, eta bueno, olakotan ez da oso erresa izaten pelota ondo kontrolatzen. 1-5, Julien Reteiren lehen sakea, eta hortxe duzue. Ehatxun darraune batetik bestera ikusi izango duzue. Errepikapen horien ondoren, gustokoen duen pelotaren bila. Berak ere material fuertea nahi zuen. Hor, Gipuzkoako bertsolarien txapelduna ere, Angel Mari Peñagarikano ere. Naiz eta triste xamarre hongo den. Duela bizpairu egun aita hil zitzaiolako. Pelotazale amorratua da, eta zita honi ez dioala ere utxik egin. Dirua 1900 honi, Reteiren aurreneko tanto honen ondoren, eta orain ikusiko dugu sakearen bitartez, ia jokuari buelta emateko aukerarik izaten duen Eratxundarrak. Esan behar da, momentuz, Fernando Arretxe oso ondo ari dela sakatzen. Hoy materialare aldatu ingo da, ez da Julianek ikusten da garbi pelota sekoagoa dela, eta bera Julian irabaztea oso zaila da olako pelotakin, ez? 5 kuadro 7 bitarte hortan bakarrik ibiltzen badezu, bera hankaz da inor baino hobeto ibiltzen da, naiz de 37 urte duki, eta 38, eta 39 garrenera bidean gainera. Hilabete batzuk falta dira oraindik, baina 39tik hurbilago dago, 38tik baino. 1-5, Julian Reteiren sakea. Partiduko lehena berarentzat. Laua mote egin atera du. Luzea. Oso ona bai, baina nola jaso duen Fernando Arretxek. Eskuin bolea zeraman Arretxek. Sotaman ozorain, barruan da. Atzera Arretegi. Material honekin desente alda daitezkela iruditzen zaigu gauzak. Atzera Arretegik gozatuz. Arretxek jaso baina ozta. Ez du gozatu Arretegik, horrelako aukera gutxitan alperri galdu dituen arren. Eta berriro tantoa menperatzeko moduan da Arretxe. Baina pelota honekin gehiago kostako zaio. Ez dudarik izan. Bai, garbi ikusten da pelota honekin joku asko berdintzen dela, Julian Retegi, 6. kuadrotik, goiko txapara! Julian Retegiren ezkerka da 6. kuadrotik, goiko txapara joan da. Eta ez dio gehigi balio izan. Eratxundarrari lehen tantori egin izanak. 6-1, aldageletara dator. Eratxungoa. Eta bere aulkitxo horretan hartuko du atxeden luzaidekoak. Salvador Vergara ondoan duelarik. Sakea oso ona izan da, baita Arretxeren errestua ere, eta ondoren izan duen aukera bikainura, biterdian izan du pelota, eta ez du aprobetxatu. Bera ondo behiratu du atzea junda, korrike aurrea atzea behiratuz, behar bada igual, aurre hortan frontoi honek bastante estraño egiten ditu, eta pelota igual pixket zartu intzaio, beha guztentzu baino motxago geratu zaio, eta ez du aprobetxatu, kolpea soltatu dio, eta ustez aukera zuela bai dejada egiteko, eta bai edo zertako, baina jodu pelota Arretxe beha zaun lekure, eta handik aurrea
Arretxe pasatu da dominatzea, ez da, ez dakit, ez da, Julian, haure beste dena bezala, eukitzen ditu bere akatzak eta oraingo bat hau izan da, ez da errexea beti pelota aukera egitegoen beti tanta egitea, ez oso zaila da, eta gaina kontu neuki behar da, hoi momentuen bera pixket presionatu dagoela, bost da bat, 7 bat eta galtzen da, behar bada alrebeska izan bazen tanteo hori ondo aprobetxatu gozun. Hortxe dituzu Asgartzen enpresako buruak ere, eta jakina, hoientzat ere, oso garrantzizkoa da gaurko partidua. Batetik, beraien pelotaria finalean sartzea besterik gabe ere nahikoa garrantzizko badelako, eta bestetik, finaleko polsa ere erdibana izango luketelako. Eta dirua 500.000, baina orain Arretxeren alde. Beraz, gauzak asko aldatu dira, markagailuan, eta apustu iraukien ez ere bai. Urrengo sakea ere, Fernando Arretxeri daokio, eta Fernandori oraintxe bertan eman dio pelota Julianek. Orinazio Orretegi, Etxeberria eta Fraile ondoan dituela, eta Arretxeren sakea. Oraingoa laburragoa, baina ondo gurutzatua, Jaso Orretegi. Oso gaiztoa zen. Atzera Arretxe gazte pelotaka da, bederatzitik, Jaso Julianek. Atzera Arretxe, ezker Sotamanoz oso ondo Julian, eskuin Sotamanoz Arretxe, eta atze tantoa jokatu duen Julianek. Atze tantoa jokatu duen Julianek. Sakea oso gaiztoa jaso behar izan du. Ondoren bederatzira joan behar izan du atzeraka korrika, hor eugi ere. Atzeraka joan behar izan du oso pelota gaiztoa eramatera, ezker Sotamanoa ikusgarria, eta laugarren pelotaka da atzera eta ezker Ormari heltzera. Atze lau pelotaka da Jokin. Bai, oso pelotaka da ona joditu, baina oine uste tantoa etorri dela Arretxe neiko prezipetatu sartu dalako Sotamano batea, berak ez du nahi izaten kontrarioa dominatzea pasatzea, ez zaio gustatzen atzen ibiltzea, eta orduan askotan sartzen da Sotamanoz, behar ez tanin, ez da, oine nik uste neiko asti eta denpora eta ikusita bera tantu dominatzen naizela, pasun aukera pelota botea jotzeko, baina nahi izan du Sotamano sartu eta Juliani pelota aurren utzi dio, eta ondoren Julian hasi da dominatzen, da eskubide eskue, ez dakit, heldu egiten zion, ez dakit, igual behar bada ez dauke konfiantza gehiegi ondikene, edo badaki partidu luzea jungo dela, eta igual pixke reservatzen nahi da, ez dakit. Kantxan dugun pelota lehen Julianek atera duen bera da. Retegiren sakea, gurutzatua, baina ez oso luzea. Jaso Arretxe garazori gabe. Atzera Arretegi. Zortzi terditik, eutxi Arretxe, haze pelotaka da orain ere. Oso ondo ari da luzaidekoa. Pelota oso violentoa da jotzen, dituen indar guztiekin nahi da, eta gozatzen duenin bera pasatzen da Belaxe dominatzea, ez da pelota ipintzea juten Julian egiten duen bezala, ez da beti pelota gozatu, nora dialtzen duen jakin, Arretxe golpea soltatzen dio, eta ikusi dezu oin eze pelotaka da jodun. Ez du gozatu Arretxek, baztertu gintxai Orretegiri, Arretxe atzera. Eraman Retegi, Arretxe. Gerri-gerrian jo eta atzera, eskuin bolea zezin Retegi. Zazpi eta bi. Zazpi Arretxek, bi Retegi. Eta ipagarria da, Arretxek berak esana du azken egunetan, Retegiren tanto iladen beldur dela, Retegik sake hartzen duenean. Bata bestearen atzetik, tanto mordoska bat egin hori dituelako, hileran, eta orain arte, sakea izan duenetan, ez du aukerarik izan, bigarren bat egiteko. Ez, eta bueno, ez dakit, igual behar bada Arretxe beak ateatzen duen pelota ateako baluke, saketik askozen min gehiago ingo luke. Pelota zazpi marra hontan, bota eginezko ia errobotea sartzen da, eta Julianek badaki goiza marretik jota botea hundi hartu den pelotak eta atzea sartu ez. Pelota honekin naiz de ondo sakatu, beti
erreztxo bueltatzen dezu, eta ondorengo pelotakada ere ez du inbeste mine egiten. Nik uste Julianek bera gate behar lukela pelota bizina, aprobetxatu sakea, eta sakea restatzen badio, orduan ondoren jotzen duen pelotakadak mina hundi ingolik Arretxei pelota honekin baino. Eta Arretxe ikaragarri ari baldin bada jogatzen. Julian nik uste ala ari dela, batez ere ezkerrez, eskubiz ordea ez da ari jotzen. Eskubia atzetik sartu beharra duenean, ez du pelota bat ere atzeratzen. Eskuinez justuago da bai. Hori garbi dago. Berak ere esan ohi du, motor horrek kilometro asko dituela, eta gehiago gastatua du eskuinez. Dirua 200.000 azpitik. 200.000, 7 eta 2 aurretik Arretxe, Luzaidekoaren sakea. Oso luze orain ere. Begira, zezake erdire izan da, pasa izateko 10 zentimetro falta zituen. Baina mina hundi egiten dio. Da Julian hortaz uza hundi ikaragarri, Bote txarra egin dio Arretxeri. Berak uste baino laburxeagoa izan da bai, pelotak egin duen botea. Eta bere eskuinka da. Naiz eta oso txoko aldera zegoen, eskuin marraz kanpo joan da. 3 eta 7, ea orain zer pelota kantxaratzen duen Julianek. Ikusi du lehen gukin ez ziola mina hundik egiten da beste pelota bat bile atea da, ez? Ez dakit, konturatzen bada, igual sakekin mina hundi egiteko beste pelota bizi horrekin, porque ondo ikusi da Arretxek zezak egin du, sake erdi izan da, baina atzeko pareta jo beharren besua luzatu ezinik buelta berra izan du Julianek, eta orduan naiz erdire izan mina hundi egiten du saketik pelota horrekin. Bera hortan nahi da lehen gintzen, ez da ateatzen bai zaio ezkerrea hobe ez, baina 7ko marra hortan egin dezala botea eta atzeko paeta. Eta dirua erotuta dabil, edo dirua jogatzen ari den jendea. Lehen 200.000 esan dugu, tanto bat egin durretekik, eta orain 1.900 ari dira kantatzen. 700.000. Beraz, hemen garbi dago. Bai, Julian tartean denean honek errespetu gehiago sartzen die, bai kontrarioei, bai jokalariei denei. Julian aparte utzi behar da. Julianen sakea oso gaiztoa, tanto. Oso na. Partiduko lehen tantoa sakez. Gero frontoi honetan gertatzen da, pelota ia atzeko errebotea zartzen da, eta naiz de jakin besua libratu inbehar dezula tirea golpea, nik ez dakit neiz dezulare pentsatu egiten dezu pareta amentzio eta beti eskuen kojit egiten dezu, ez da Arretxeik kasu honetan hori gertatu zaio, berez eskerra sartu du, enkojitetu sartu du, eta horrola eskerra sartuta ez badezu ondo jotzen, ez da ban aurrea jatzik. 4 eta 7, pelota zaleok ezaztu, gaurko hau ETB kantxa saioko emanaldi bat ezten arren, atzoko ETB kantxan hartu genituen dei guztiak hortxe ditugula, eta partidu honen bukaeran emango dugula irabazlearen berri. Beraz, gaur ere ezkara geratuko saririk eman gabe. Retegiren dejada, harrapatu Arretxek, eskuin boleaz, tanto. Julian Retegik egin duen bigarren dejada izan da, eta lehenengoa bezalaxe hau ere harrapatu egin du Arretxek. Bai, kontutan euki berda, berak ez da gehite, ikusten nahi da pelotegoan besteak ondo dominatzen dula eta jokoa igual behar bada da legintzen aldatzen, ez? Arretxe moitu erasi, bueno, 6 kuadrotik egin dut dejada eta genea atea zaio neiko arrut demotel, ez? Orduan Arretxei neiko asti eman dio harrapatzeko, naiz de ondoren jodun boleaka da, ikusgarri izan da, ez? Ez dut uste Julianek esperantza handia zuenik bolea hori sartzeko. Ez, bera tanto itea junda, ez da jun defenditzea eta ez erre, o tanto o falta. Eta Retegi bigarna berriro ere aldageletan 3 aldiz sartu eratxundara aldageletara, Luzaidekoa, momentuz aulkian oraindik ez du buelta bat bakarra ere egin aldageletara. Eta benetan gustagarria da pelotaria hortxe bertan jende aurrean eserita geratzea. 5 eta 7. 5 eta 7 eta Fermin Erne artekarien oiuek oraindik ere ustegabeko bat baino gehiago emango dizkidutela uste dut, eta 1000 gorri orain. 1000 gorri. Hemen beste partidotan bezala ez da dirue euroka igotzen. Ez. Tanto batetik besterako aldea askoz ere nabariagoa da.
5-7, Retegiren sakea. Ederki gurutzatua, jaso Arretxek, baina aukerako pelota Retegirentzat. Atzera Retegi. Eraman Arretxek. Oso ondo gurutzatu du, eraman Arretxek, ze pelota eraman duen Luzaidekoak. Eraman hori ere. Eskuin boleaz oso ondo ari da Arretxe. Ez dakit txistu zer arraiogatik egiten dioten. Eta eskuin marraren gainean egin du botea pelota horrek. Jokin, badago bakarren bat, Arretxe eskuin bolea sartzen den bakoitzean txistu egiten duena. Eta inolaz ere ulertu ezina da, hotza ere atera egiten baditu. Bai, Arretxe oso garbi jotzen du bolea, eta bueno, txistu jotzen duen horri, uste aldemenen da honak ezan derliokela isintzeko, ez du bate arrazoirik, nik ezakit berak igual diru jokatute ongo da edo ez da de ongo, baina Arretxen boleak oso garbi edi eta hor ez da oso txistu ipoikak. 8-5. Dirua 1000 urdin. Dirua 1000 urdin orain. Juliane oso ondo jokatu dio, eskerreko pareta bilatzen alegindu da. Jo, ez du egingo, baina kolokatu. Bai, ez da gun pelotakada jotzea junda, bueno, esker pareta bilatu eta buruz jokatzen ez, baina Arretxek erakutsi du defensa daukela, ikaragarri daukela, hor joditu 2-3 esker sotamano, eta gaina pelota ez entregatu bakarrik, nahikue atzeatu eta atzenin obligatu du, Julianek oso ondo zabaldu du pelota, baina txapa jodio suerte txarra, nik uste bestela Arretxe añatu ingozan, baina hemen ikusita eskubi hontan zema jende dagoen, ez zuen izango leku ikan pelota jotzeko. 8-5. 3 tantuz aurretik, berriz ere Fernando Arretxe. Eta berari dagokio urrengo sakea. Retegi pelota eman dio. Eta boterik handiena egiten duten bi horietatik bat erabiliko du oraintxe ere Luzaidekoa. Oso ondo jaso du Julian Retegi. Ezkerro armari helduz gainera. Eskuinez beti ere asko justuago. Atzera Arretxek. Kantxaren erdi-erdian ezkerrez jokatu Retegi. Atzera Arretxek. Bat txikitzera joaten da pelotakada guztietan, bestea berriz aurreko hormaren altura aprobetxatuz pelota kolokatzera. Arretxe, aukerako pelota, atzera. Eskuin bolea zera Retegi. Arretxe, ez du gozatu, ez du arrotu, baina tanto, 9-5. Eta hemen garbi dago Jokin Errasti, Julian Retegik eskuinez dituela arazoa. Bai, garbi ikusten da, eta batiz bat hemen 7-8 kuadro hontan sartzen danin asko kostatzen zaio pelota kentzea. Ezkerrez oso ondo jotzen du goi-goian, gozatu iten du eta pelota kendu iten du, baina eskubiz arazo handi ditu eta gaina ikusten da ez diolak kolpeikan etiretzen ez, nik ez dakit pixket pikatuta dauken edo zer ez, baina horrela jokatu ez oso zaila da Arretxerik geurrari dan bezala jokatzen irabaztea ez, bera esan daiteke partidu osue ia ezkerrez da jokatzen, han aurren 2-3 pelotaz joditu eskuiz, baina bestela naiz erdira jo, naiz eskerpa eta atea beti eskerrez hartzen da, eta bai kendu iten du, baina Arretxek golpe ikaragarria botatzen dio pelotai, dauzken dana soltatzen dio eta dominatu iten du, eta orduan zaila da amenatzen geldik egon da partidu irabaztea, beti zeuke ez badezu kontrario dominatzen da saken itxoiten egon bakarri partidu horrela irabaztea zaila da. Arretxeren sakea, 9-5. Jaso Retegi. Atzera Arretxek az eskuinka da. Eta tanto, 10-5. Pelota zaleok, iragarkiei tartetxo labur bat egin behar diegu, bere alaxe jarraituko dugu zuzenean Donostiako Ano eta pelota lekutik.
Egunon berriro pelota zaleok, eguerdion ere bai dagoeneko. 11-5. 11. tantoa sakez egin du Fernando Arretxe. 6 tanturen aldea, orain arteko alderik handiena. Sake luzea hau ere, denak ditu luzeak, eta oraindik pasa bakar bat ere ez du egin. Eskuinkada ikuskarria, Aso Arretegi. Arretxe aukerako pelota, labur geratu zaio, ez du gozatu. Eskuin sotaman ozien, Serretegiri. Neri bigarrenean iruditu zait, baina inork ez du ezer adierazi. Eraman Arretxe gatze, pelota eraman duen, tanto. Jokin, zemarren botean eraman du. Niretzat garbi tipoten eman du, baina garbi, Niretzat ere bigarrenean izan da, baina juezik ez da altxa, Retegik ez du protestatu eta jendeak ere ez. Ni harrituta nago. Niretzat bigarrenean izan da. Hemen, ni oso atzean nago, aztikaldean gainera eta ez dakit. Baina ondo... Nire ausartuko esaten ze izan den, aurrenekoan edo bigarrenean. Ni altxatu estenean, orain, datu azpimarragarri bat. Arretxek ez du dejada bakar bat ere bota. Eta dejada bitartez egindako tanto oraintxe aurrenekoa. Lehen ere bota ditu pare bat Retegik, baina tantoa oraintxe aurrenekoa. Ba, bai, bi botean da. Ez da dudaik, hor pelota lurra jotzen du. Ez da dudarik, ez. Oina, Arretxek ondoren egin duena merito ikaragarri dauke. Hori bai, ondoren eraman duen eskuin boleaka daura. Hortxe duzu, eskuin boleaka da, eraman duen pelotak da esan nahi genuen. Buruz gain pasako zitzaiola uste genuen. Jotzera, heltzea, ikusgarria izan da, harrigarria, eta gainera, txapa gainera eraman du. Oso espetakularra da, Arretxe da, jendena aiatzen den pelotarioa da, saltoa ikaragarri mugitzen da, gaina mutil bizia ikusten dezu eta da ikusteko espetakuloa da, 6 eta 11. Egia esan ez dakigu irabazi ala galdu zerra ingo duen Arretxek, baina hori aitortu behar zaio. Mutil honek daukan odola, honek daukan kasta, apartekoa da. Sailetik aparte utzi beharreko pelotaria da. Horretan behintzat, paregabea. Da hori lehen Ferminek esan duena kontutan hartu beharroko da, aukera izan ditu bat baino gehiago dejada egiteko, baina enpeinatuta dago, hemen atzen eduki behar duela Retegi eta ez du dejada bat ondiken egin da. Nik uste igual ikusten badu Julian nola segitzut nekatu in behar dut, orduan egingo ditula dejada batzuk, baina hori momentuz. Tiroan mila zere uniazpetik lareun milari, Arretxeren alde. Sake laburra Retegik eta tanto. Beretzat bigarrena. Zuzenean egin duen bigarrena. Arretxek berriz lehen esan dizuegu. Bat egin du. Sake laburraren bila joan da oraingoan. Bai, oraingoan ez da joan hola ateatzea joloko, ez bera egin du sake egitea joan da, motxateatzea eta bera aleinduko da, aldatzen, luze, motx, zerbait egin beharko du, partiduei buelta emateko. Eta diru orain mila bederatzeroni. Luze oraingoan Retegik, baina atzeko hormatik urrun, Samar, arazori gabe jaso du Arretxek. Txokoan dejada Retegik, tanto. Sakea luze jotzera joan da oraingo honetan, baina sake luzeak ez du eragin berbera bataren pelota edo bestearena erabili. Retegik luze jotzen badu ere, ez da pelotarik errebotean sartzen, Arretxek berriz zuzenean sartzen du. 6 erdien bote egin ezkero, nahi eta nahi ez, besoa kakotuta jaso beharreko sakeak dira Arretxerenak. Retegik sake luzea atera du, ondo erantzun dio Arretxek, baina ezkerrez, bai ederki diupatutako... Oso dejara dotore egin du, ez da, bueno, garbi ikusten da, bera aidela oina alegintzen jokua aldatzen, sake motxa, dejada, Arretxe pixket bere lekutik gaber ateatzen du. Retegiren sakea. Gurutzatu gabea eta gainera erdi-erdira, baina tanto. Ba, ikusten dezu, usten efektua egiten nahi dela, dejada horrekin sake motxa, da Arretxe, ba, bueno, momentua egoikidu oso konfiatu, oso ondo gozatzen zuen pelota, eta oin behar bada, pixket nervioso edo bildurtu ingo da, ez du jakingo oso ondo nun kolokatu, da ez dakit, Julian,
Eta egia esan, kezkatzen hasteko moduko ere bada, sekulako partidu egiten ari da, peloteoan jaun eta jabe da, eta bitanturen aldea dago. Bai. Eta Julian Retegi bere eskubienik ez dakit osaitzen nahi da, osertan nahi da, baina sakatu bakar egiten du, handiken aurrea pelotaka danak eskerrez die. Aso, Arretxek, aukerako pelota Retegirentzat, txokoan dejada, harrapatu Arretxek, Retegi atzera. Arretxe hau ere eraman gote du. Bai, eraman du. Eskuin boleaz. Tanto. 10-11. Eta Jaun Andreok. Hemen ez dakit zer gertatu behar duen. Eskuin boleaz ikusi duzue. Txokoan zeinen ederki utzi duen pelota. Horretarako konfiantza handia behar du jakina. Bai. Arretxek egin zuen, oso ondo utzi dulako, justu txapa ondun, bezala hortxe alegin du hartzun. Baina ozta heltzen diren pelota horietara boleaz sartu eta... Pelota peligrosoak izaten di, baina bera aurrelari da eta askotan ohitutu dago pelota horiek hartzen ez da. Ikusten da, oso ondo erdi utxein ez bezala egin du, Bestela... Pelota igurtziz joan da, ikusen zaztu. Arretxek egin duen korrikaldia eta erakutsi duen sasoia zoragarria izan da, Begira nola juten da, nola lusatzen da. Orantxe aurreneko aldiz Arretxe aldakeletara. Eta bere atzetik Julian Retegi. Kontuz, Julian Retegi orantxe darama, tanto sailik handiena. Orain artekoa, 3 tantotako izan zen, 5 daramatza. Tanto bakar batetara dauka Arretxe. 10 eta 11. Egia da, orain arteko, tanto hilerarik handiena, Arretxek lehen 5 haiekin, egin dituen lehen 5 haiekin batera. Bi aldiz izan ditugu 5 tanto bata bestearen atzetik. Lehen 5ak Arretxerenak eta azken 5 hauek Erretegirenak. 10 eta 11 eta partiduari jokin nik uste nekez eskalekiokeela gehiago jokuz eta emozio. Bai, nik uste bai gu hemen frontoin gaudenak eta bai telebistaz ikusten nahi dienak posik egan behar dutela ikusten nahi gan partidu ikusten, Hemen bizi dugun giroa egia esan, finaletan bizi ohi dugunaren oso antzekoa da. Eta hortxe dituzue, zenbait datu, Retegik 5 dejada egin ditu, Arretxek baterez. Sotamanoz behin sartu da Retegi, 4 aldiz Arretxe. Boleaz 10 aldiz sartu dira, oraindik biparetarik ez du inork egin, manimanoan ez da haino izkoa izaten jokaldi hau, naiz eta errastik eta tartega haino duten. Eta sakez Retegik 3 tantu egin ditu zuzenean, Arretxek 1. Dirua 1000 gorri. Dirua 1000 gorri eta oso lagungarri oraintxe bertan eskaini dizkiguten datu hauek. Dirua 1000 gorri, 10 eta 11 Retegi atzetik oraindik markagailuan, baina partiduko lehen berdinketa une batetik bestera izan dezakegu. Jaun Andreok, akina, pelotaz alea gara eta pelotaz beti edo ia beti gozatu egin dugu, baina gaur egia esan eromen utxean gaude. Hauxe da lanean gustora ari izatea Jokin. Bai, hauek die nik uste pelota zale batek galdu egu behar estitun egunak hau eta banamanako finala izaten dienin da iztet pelotan dien egunik handiena diela. 10 eta 11 partiduko lehen berdinketaren bila, eratxungo aurrelaria Julian Retegi, lauan bote egin, atera du, kantxaren erdira doa. Ederki jaso du, Arretxek eta ezkerrez Julian Retegi pelota horretara. Ederki baztertu du egia esan da, baina adierazgarria da. Zerbait esan nahi du horrek. Orain ere eskuinez ezin du. Eta txapapera, lehen berdinketa. Partiduko lehen berdinketa. Eta Fernando Arretxeren burutik zer ari ote da pasatzen une honetan. Orain arte ez da usartu dejada bakar bat egitera, eta gainera arroaldiak izan ditu. Arroaldiak izan ditu, ja hasi da bere jokua, horixe, aurretik doanean eta konfiantzaz ari denean egiten dituen gauza horiek egiten, jauzi txikiak eta espektakuloa ematen hasi da. Orduan ez da usartu, orain usartu da eta txapapera. Bai, gaina neko atzetik eta ez da oso ona, dejada behin egin da beha falta ateatzea, konfiantzak entzeko da. Eta nik uste, Arretxe momentu honetan lortu duena Retegi da bere tejadakin, bere joku horrekin dezentratzea, bere lekutik ateatzea eta hori egiten duen gestoa Retegik hor eskuiz jodumin adierazgarria da, Mine emango balioke bezalako txoko gestoa egin du. Oso adierazgarria da, bai. Dirua 600.000 Retegiren alde.
Ondo jaso du Arretxek Retegiren sakea. Atzera eatxun berrak eskuinez. Jaso Arretxek. Ezinean eskuinez. Ezinean garbi. Ezkerrez askoz ere hobeto. Ezin dira konparatu Retegiren bi eskuak. Gozatu gabe, Arretxei egin dio garbi pelotak, ondo bildu du Retegi. Arretxe. Ies. Kanpora. Lehen aldiz aurretik da Julian Retegi. Eta behin eta berriro eskuinari eusten dio. Bai, eta geina... Nik ez dut uste eskuina ezkerra baino gehiago gastatua duelako eta motor horren kilometroen kontua denik. Nik uste eskuinean mina duela. Egiten ditu gestutan da eskua idan bezala eusten partidu hasieratik, behar bada igual minduta estu eukiko ez, baina igual pixket pikatuta eta Julian esautu ez, igual pentsatzen nahi da, bueno, eskubi ez zaitu behar diat, amendik 15 eguna berriz kokatu behar diat eta. Dena Fermin, bada hemen zuga ipatu ezakizun, zerbait, atzo bertan, ETV kantxa saio berezi hartan prestatu zen igun erreportaian esaten zuen Julian Retegik, aurten ez dut inolako aitzakirik. Beti izaten nuen zerbait, belaunak edo eskua justu edo zerbait, aurten ez dut aitzakirik. Hori da harrigarria, eta aurreneko tantoan bertan ikusi dugu ezin zuela eskubia sartu. Hori da harrigarria eta aurretik ez erraz esatea, ze bere azken entrenamentuan izan ginen hemen asteartean, oso ondo aritu zen. Ez zuen inolako aitzakirik jarri, dena puntuan zegoela esan zuen, eta horrekin gaude harrituta. 12 eta 11, lehen aldiz Julian Retegi aurretik, zenbat aldatu diren gauzak denbora gutxian. Retegiren sakea, laburra eta gurutzatzera joan da, oso ona Arretxerentzat. Arretxe. Bederatzitik ezkerrez jaso Retegi. Ezkerrez inolako arazori gabe ari da. Uts, Arretxek. Eraman Retegi, garne zegoen. Eskuin sotamano Arretxek. Itxuan baina barruan da. 13 eta 11. Etzen pelota ona. Barrurako joera zuen eta ezkerra azkar sartu behartzen. Ezker hormara sartu aurretik eta bar, baina indarra emana izan dio eta... Bai, ez dut uste nahiko eskuenik zabalea botatzea pelota hori, ez? Nik uste eta atzeatzea fundala eta ez duela ondo engantzatu eskuen. Baina euki berda kontutan pelota batean digan bestea ze alde dagoen, Pelota honekin Juliani asti ematen dio jartzeko, naiz de Arretxe dominatu, asko ze erresago kentzen dio, pelotake asko eda influitzen da. Arretxe ez dakit, lehen esan dizuten bezala, netzat pixket deszentratu egin da, ez du pelota lehen bezala gozatzen, aurrera gehiago juten da, eta Julianek partidu momentu honetan lehen Arretxe geukidun bezala, Julian dagoen dominatzaile, naiz de ia partidu oso ezkerrez jokatu, Alaxe da bai, ezkerrez jokatzen ari da partidu osoa. Hortxe duzue Julian Retegiren azken eskuinkada erabaki horrori, zabaletik bildu du, arroa zen, eta pelota baztertzera zioan, horrexegatik azkar sartu behar izan du ezkerra Arretxek, eta itxutu egiten denez eta eramatera joaten... Ez, bera eramatea eta ez da pelota horietakoa, bera beti golpea soltatzen dio eta ateatzen lekure. Horregatik behar da Arretxeren kasuan ez da hain harrigarria horrelakoak egitea. 14 eta 11. Da, momentu honetan Arretxe ustez partidutik funde dagoela, funde edo zero dezentratu, ez da normala, zake agona zan, zake denak altzen dituzte zake honak, izan nahi dut, baina... Behar bada ezkerrez hartu beharreko, Ez, eskubi sartzeko zake neiko hona zuen, ez zaio paretara zartut, eskubi sartu beharreko zakea zuen, baina harrigarria da, atzeneko tanto hilara honetan, ez du dominatu klaru, ez du pelota gozatzen, da ez da guk hasieran ikusi deun Arretxe haure. Ez da gutxiagorik ere. Hau da partidua aldatzea Jaun Andreo. 14 eta 11, Retegiren sakea. Jaso Arretxe. Ez du nona nahi etxiko, zaudete lasai. Eskuin boleaka da. Eta tanto, 12 eta 14.
Amabi Arretxek, 14 Urretegi. Eta berriro, gauzak aldatzen has daitezke, baina bestaldera. Dena den, aipagarria, Julian Retegiren tantuila da. Pentsa, 9 tantu egin ditu bata bestearen atzetik. Baita ezingo dugu esan honengo honetan sakatu ikaragarri indulako, Zake ez du olako sake bildurgarri gatea. Tanto honetan uste galdu dula behar bada ez talako konturatu Arretxe begiratu. Arretxe bolea sartzen denik. Oin begiratzen diot daia utz eginda neiko atzen kolokatutu ez egon. Berandu hartu da bai. Ez zuen unbait espero. Baina oso boleak adagona izan da, indartzu eta oso askarratea dana. Eskuin boleaz oso ondo ari da Arretxe. Bai. Da esker sotaman sartu beharra izen dunin oso ondo. Garbi jotzera joaten da eta gainera inolaz ere eztabaidatu ez daitezken bolea hoietakoak dira. Hotsa ere, zarata ere garbi ateratzen duelako. Baina hala ere ez du utxik egiten. Eskuin boleaz oso ondo ari da Arretxe. Gainera indarrean joaten da berak boleaz jotako pelotaka da. 12 eta 14. Retegi aurretik da, baina azken tantua Arretxek egin du eta berari dagokio hurrengo sakea. Giroa bien bitartean, 600 milari. 600 milari. Gorri, jakina. Eta zer nolako aldaketak ditugun hemen. Harrigarria. Gogora ezagun, hortxe duzu, Patxi Eugi, hausartu da pelotalekua sartzen. Hausartu beharra daude, laste etorri beharko duta. Eta pentsa, hasieran 500 milari Retegiren alde, partidu hasi horretik, gero 400 milari ere izan da Arretxeren alde, eta orain 600 milari zegoen Gorri, baina Arretxek sakez egin du tantua. Ikusi du Julian Retegik, itxoiteko ere etzela pelota ona, azkar sartu nahi izan du ezkerra, eta ez dio astirik eman. 13 eta 14. Arretxek sakez egin duen bigarrena. Bai, eta bazirudien Arretxe problema izan zezakela. Sakea berak nahi bezala egiteko, bere azken bi entrenamentuetan besterik ez du egin, sakatu eta sakatu. Gaur garbi dago oso ondo ari dela sakatzen. Naiz eta bi tanto lortu duten momentuz bakarrik. Estadistikak askotan engainagarri izaten dira. 3-4 tantu sakez Retegik, 2 Arretxek, baina sakeetan hobeto ari da Arretxe. Bai. Pelotai direzioa oso ondo maten ari da eta oso ondo ari da sakatzen, bai. Baztertua pelota hori, eta tanto 14. Suerte pixka bat ere badu azken tanto hauetan. Luzaidarrak baztertutako pelota hori txapainera jaso ahal izan du. Retegi ustekabean harrapatuz eta asko falta ez zuen arren ez du lehen botean heltzerik izan. Hortxe duzu Retegiren eskuinka da, indarra hundirik gabe baina oso kolokatua. Horretantxe ari da gaur saiatzen Retegi. Jotzen badaki ez duela utziko, baina kolokazioz naixu da oraindik, naiz eta eskuin ez oso justu ibili. Eta Bergararen aholkuak. Oraindik partidu asko geratzen dela dio Bergarak. Eta egia da. 8 tantu, 8 falta zaizkie. Partiduko bigarren berdinketa une honetan markagailuan duguna. Eta Joxan Tolosa ere hortxe duzue. Erne asko. Arretxeren sakea. Arretxe. Retegiren zada aukera. Ez du gozatu eskuinez, ezinean dabil eskuinez, Julian. Ezkerrez bai, ezkerrez asko zobeto ari da. Orain ere 8 jodu eta gozatuz. Direzio asko manez,
beti egin izan du, Ezkerrez beti gora zuzen da pelota bastartu. Ez zuen asko falta pelota horrekora joateko, ez ezker orman eta ez frontisean, baina barruan izan da. Arretxe, Aso, Julian Retegi, atzera. Oso justu, oso justu. Retegi. Arretxe, tantoa menperatzeko moduan, atzera. Tanto gorra. Oso tanto gogorra doa bai, eta gainera 14 doazenean, ia ordubeteko jokua. Botez jarri da berriro Julian, eraman, ezkerrez arazo ondirik gabe. Atzera Arretxek. Eskuinez ez du hor gozatu. Orain bai, atz eskuinka da. Tanto izan daiteke, zeraman Julianek. Arretxe, atzera. Tanto erabaki horra izan daiteke. Asko balioko du tantu honek. Txapara. Egina zuen tantoa. Baina, Txapara. Beste zenbait unetan suerte handia ere izan du, ies egindako pelotarik gehienek tanto egiteko, asko behintzat, tanto egiteko balio izan diote Arretxeri, eta bere jokatzeko modukoa nolakoa den ikusita ez tarritzekoa gainera, txikitzera joaten denean, baina oraingo honetan lehen dejadan bezala suerte txarra izan du. Hortxe duzue, ezker hor maikutu du pelota, gorduan galdu du indar desente, eta Txapara. Hemen bai aipagarria dela estadistika, bi dejada egin ditu Arretxek eta biak Txapara. Baita, bueno, oingo tantoa ustet oso erabaki horra izen laikela, bi pelotariek hartu dute paliza izugarri, zenbat pelotazo jodituen, Julian Retegi aurreraka. Y la pelota baja, deciso colgar más adelante. Entzun. Ez dakit entzungo zion. Zaila izaten da horrola zaudenin entzutea. Entzun bai, baina burun ez da ezerrek gehatzen. Bai, ez esan du, baina ez da genik zemateraino geratu dut zaion burua. 15 eta 14, Jaun Andreok haze partidua ikusten ari garen. Final aurreko baten emozio guztiari, gaurko markagailuaren emozioa gehitu behar zaio, eta gaurko partiduaren jokua hori da garrantzizkoena. Eta jokuz oso partidu polita ikusten ari gara. Eta jakin nahi genukeena, Julian Retegiren eskuin horretan zer arraio den. Horixe da jakin nahi genukeena, baina partiduaren bukaerara arte itxegin beharko dugu, Fermin. Horra berriro ere kantxan esaten ari zen dudari gabe orain ateko tantori peloteatu nahi izan dela, gainera kontutan izan da, 55 minutu daramatzagula, partidua sedenetik, eta biak ere nik uste, Jokin, zuku baino askoz ere hobeto jakingo duzu, honenak eman da ari direla. Fisiko aldetik behintzat. Bai, fisikamente ondo daude ez, baina korrikata egiteko momentu joetan ondo egiten zea. Hor, problema goten da, ja bezue pixken nekatu goten da, nerviu bajaute goten da, eta nik uste oin geratzen dien tanto hauek oso gogorra dila, eta lehen euki duten tanto hortan paliza izugarri hartu dute, eta tanto izan da, altxatzeko, jarnekutik altxatzeko mogo tanto izan da. 15 eta 14, Julian Retegik hautsi du bigarren berdinketa hori, aurretik da Ehatxundarra berriro, eta hortxe duzue bere sakea, lauan bote egin. Atera du, laburra baina oso ondo gurutzatua, eraman Arretxek, atze sake eraman duen. Zabalera Retegik, tanto. Zabalera Retegik eta tanto. Hor ustekabean harrapatu nahi izan du, normalean txokoan dejada edo atzera izaten da. Ez da jugada normala. Bueno, normala. Kuadro bat entzun pelota, eta hor ondo kruzatzen badezu eskerrez Zabalea ia beti kanto izaten da, eta Julian bere eskerra nahi duen bezala mogitzen du, eta uste eta Arretxe ailatu, da gaina alegin dudala dejada egiten, ez dakit, ez esetzen ematen du. 16 eta 14. 16 eta 14. Bi tantoren aldea, eta orain diruan 1000 hau da, partidu hasieran zegoen bezala, naiz eta orain Julianek bi tantoren aldea izan.
Hora, Ez da goian izan ez, barruan da. Atzera Julianek, naiz eta Arretxe, korrika zioan, dejada zaintzera. Ea zer gertatzen den pelote honetan, nor menperatzen duen. Atzera Arretegi. Oso ondo kolokatuz pelota, jaso Arretxe. Julian Arretegi. Beti ere, Arretxeren ezkerraren bila jokatzen ari da. Arretegi badakielako, bi eskuetan, bi besoetan, ahulena hori duela. Atzera Arretegi, ezker hormaren bila, oso ondo Arretxe. Eskuin boleaz ere bikain Arretxe. Berriro. indartu baina. Indartsu eta hotza entzunez. Hor ez da dudarik. Oie dira boleak alakoiek. Bustu Julian eskuinez. Sotamanoz Arretxe. Menperatua izatetik, menperatzaile izatera pasa nahirik. Ja, pelota honekin askoz ere zailagoa da. Eraman Arretxek, hace tanto a Jaun Andreok. Eraman hori ere, luzaidekoa, Gerretegi. Dejada eta tanto! Hace tanto a ikusi dugun. Ikusgarria. Zoragarria. Biak lerreginik. Julian gehienetan Arretxeri bizkarra emanez, bizkarra erakutsiz, pelota gurutzatu nahirik Arretxeri aidez sartzen ez usteko, baina dena eramaten zuen Arretxek, eta azkenean leher eginda zeudela biak, dejada, baina nolako dejada Jokin. Bai. Ez zegoen zazpian dejada egiteko, hortxe zegoen, lauan, lauterdian, bostean. Baina tantu izan da, hola, ez dakit, emozionatzeko modoko tantua izan da, Politia eta ustete bi pelotari gaidien partidu egiten dala oso ona eta txalotu beharrekoa. Arretxe lertuta zegoen oingo hontan, ez da ateare egin, ez da, bueno, egin du lana izugarri egin du. Julianek dominatu egin du tanto osoan da berak ibili duen defensa. Hortxe duzuen. Julian eskuin boleaz. Eta oso ondo boleaz ez. Oso ondo, bai. Entregatu kuadro batea. Begira. Eta lauterdian zegoen Arretxe, Bai, baina dejada matematikoa izan da, txaparen gain gainean. Naiz de 2 metro gehoran bazion ez zuen Arretxe garrapatuko. Ja oso nekatu ezagon, eta kontutan euki behar du, aurreko atzeneko 2 tanto hauek, ia partido osoko tanto gogorrenak aidiela izaten, eta hor momentu horietan, hor korputze responditzea neiko zail gertatzen da, eta Arretxe barroa sartu da, eta neiko lan izango du rekuperatzen. Hori partidu aurreari izgun bezala, dana akumulatzen juten da. Ordu bete orantxe, partidua zidenetik, eta nik uste ari garela azken urteotan izan den buruz-buruko partidurik gogorrenetako bat ikusten. Bai, gogorra eta oso ona, tantuek zoragarriak eta zuek gaur zaipatu zela, horrelako amaieraren ondoren oioipurdia ateratzeko modukoa. Bai. Emozionatu ikentzea olako tantuak ikusi ondoren, da gero jendeak izaten dut reakzioa, eta Arretxe ez da aldatuko. Ikota zegoen da, besuaritatik korrika ateratzen da. Harrigarria, korrika atera da, bai. Kosta behar zeigu, finala horrelakoa ikustea. Oso partidu hona doa. Amazazpi eta amalau, Jaun Andreok. Bostantu falta zaizkio Arretegiri. 3 gehiago Arretxeri. Xavier, Juliani gogoan izango duzu nola eskatu genion emaitza bat emateko. Amalauan utzi zuen Arretxe, hortxe dauka. Atzera Arretegi, oso ondo gurutzatu, tanto. Oso ondo gurutzatu. Julian eskubiz ez da bilatzen
atzeko pareta edo pelota osoa ematez horrei da, ezkerreak kruzatu eta oso ondo, da Arretxentzago oso pelota zaila esan, Jota paretan itxazita frikoen pelota. Baina gutxi ateatzen da Arretxe korrika atzea, Julian ikusten duzu nola egiten du lana atzea aurrea da, hau Belaxe jartzen da Sotamanoz. Ez zaio gustatzen kontrarioen bizkarra ikuste ikan. Baina pelota honekin, behin gehiagotan, ikusi behar izaten du Julianen. Eta gaur bai esan daiteke da, Julian inoiz baino gehiago buruz ari dela jokatzen. Jakina, gorputzaren errekurtsoak gutxitzen doazkio neurrian. Taktikoki gehiago, etekin gehiago atera behar izaten dio bere buruari. 19 eta 14, sakez boskarren tantuak. Uste, tanto oso erabate horra izen dela 14 berdin zikusten tanto haure. Tanto oso gorra jokatu dute, Julianek egin du tantu eta oin erreskan egin dizkio tantuek. Da, bueno, 19 eta 14 ja zaila izango da Juliani partido irabazten. Bera gaina momentu zakekin dago, Arretxen aurpegi ere adierazgarri da eta ez dakit. Gustuak jakingo nuke Arretxe zaidan pentsatzen momentu honetan. Ondik izango dio bere burui, minga, heldu ondik bazeok zei ginean. Kontutan hartu 11 eta 5 joan dela aurretik, Fernando Arretxe, Retairen sakea zabalera, jaso Arretxe. Zabaletik bildu beharko du pelota hori ere, gorputz eta harima jo du. Oso ondo Retegi, ezker hormaren bila. Amabost eta 19. Erretegiren utxa. Eskuinez utx, garbi-garbia egin du Julianek, aspalditxoko partez. Arretxeren tantua, 15 eta 19. Dena den, ikus dezagun, zer nolako partziala sartu dion Retegik Arretxeri. 11 eta 5 joan da aurretik Arretxe. Eta gero berriz, azken tantu honetara arte, Arretxek 3 besterik ez ditu egin, eta Retegik 14. Beraz, 14 eta 3ko partziala sartu dio, une honetan 14 eta 4koa daramate. Pentsa zer nolako aldaketak izan dituen markagailuak, eta apustuek ere bai jakina. Zer ote diote orain Artegari, Gai Fermin? 3 milari azpitik. 3 milari. Baina, lehen aipatu bezala, 3 erotuta dabil. 15 eta 19, Arretxek du. Urrengo sakea. Eta badoa. Atera du oso luzea. Arazori gabe eraman du Retegi. Utsegin ez Arretxe. Bildu Retegi. Ez oso ondo ere. Eskuinera ies egin dio berriro Arretxeri. Bildu Retegi. Oso ondo, oso ondo. Baztertzera zioan pelota hori. Gora! Gora! Gora joan da bai, gora joan da, garbi-garbi. Bai. Retegi ez bada atzeraka joan da. Bera guztek ondo ikusi du da, baina... Garbi-garbi. Alein du da, disimulatzen. Zan ez bezala, hemen ez tekez zerre gertatu. Dena den, eta epailei kosta zaie, altxatzea. Kosta zaie. Garbia izan da, 16 eta 19. Partidua ez dago erabakita, ez horixe. Lehen ere esan dugu, Arretxek ez duela nola nahi amore emango, nola nahi etxiko. Eta ikusi duzue, eri oso aipagarria eta kuriosoa iruditu zait. Biek tanto baten hartu duten tratu izugarrianen ondoren, 14 zioa zela Retegik 15 egin duenean, biak leher eginda sartu dira aldageletara,
Eta saltoka irten da aldageletatik Fernando Arretxe. Oraindik atzetik doa 3 tantuz, baina ez du Zamora emango. Eta ia kanpora ies egin dio sake horrek. Pelota gaizto Arretxerentzat, Jaso, Retegi. Atzera Retegi, oso ondo, eraman Arretxe kanpora. 20-16. Eta aukerako pelotak galdu ditu Arretxe. Bueno, aukerako ez, Sakeak Zabalera joan zaio, eta hurrengoa egia esan oso gaiztoa. Oso pelota txarra zan da, ekibokatu inda eskubil sartzea pelota hori eskerre sartu behar zuen. Nik ez dakit, igual ez zuen pentsatuko oimeste barroa zartuko zuenik, baina gukamen atzetiken oso garbi ikustu zen pelotak zamarren direzioa. Hori bai, ura oso pelota gaiztoa zen. Dena den, 16 eta 19an sakeaz jabetu ondoren Arretxek alperri galdu duen aukera hau. Oso jaresti ordain dezake Luzaidarrak. Da orain honetan, esan dezakegu suertea Julian egin egon dela. Bai, dudarik ez. Jaso Arretxe, Retegi. Botez orain Arretxe. Arretxe uste nahiko nekatu dagoela ia, Ez da harritzekoa, Uts, Retegik. Ia gora, baina ez, barruan izan da. Jaso Retegi. Arretxe. Pelota kada Bizkaina oraingo hau ere. Jaso Retegi. Juliani pelota honek asti ematen dio kolokatzeko. 8 terditik. Gora, bai, 17 eta 20. Julian Retegiren ezkerkada goiko koltsoira joan da. 17 Retegi. 17 Arretxek barka. Ez dinasiko gara orain egin ez duenari ematen eta egin duenari kentzen. 17 Arretxek, 20 Retegik. Horrelakoek nekez ies egin hori diote Eratxun Berrari, baina partidua ez dago erabakita ez. Edo zer gerta daiteke oraindik, naiz eta 3 tanturen aldea handi xamarra den, behin 17 eta 20 heldutakoan, 20. tantura heldutakoan. Entzun dezagun. A las escapadas tiene que estar atento, Estas escapadas que vienen aquí, coger y a ponerse a dejar rápida. Si se puede, claro. Si llegas mal. Lo que haces es entregar. Venga. Salvadorrek garbi izan dio, zure egin behar du. Gero espada esan dio, alba duzu. 17 eta 20an, eta partidu hasi denetik 70 minutu pasa ondoren, hainbeste peloteo eta pelotakadaren ondoren, jakina, alba duzu hori oso ulergarria zen. Egin behar dena, esan behar dio noski. Gero, almena Arretxeren gain dago, ez beste inoren gain. Amazazpi eta 20 Arretxeren sakea. Luzea eta gurutzatua. Orain ez da errebotean sartzen. Pelotak ibilita daude eta ia asko galtzen duten hasierako bizitasunak. Atzera Arretxek. Ondo. Jaso Retegi. Eskuin bolea jarri da Eratxun Berra. Atzera Arretxek. Hirugarren aldiz eskuin boleaz. Orain Botez. Ondo egin du gainera, nahiko asti eman dio eta.
Berriro bizkarra erakutsiz Julian Arretxeri, ez du gozatu Luzaidarrak. Atzera Arretegik, ezkerrez asko zobeto beti ere. Arretxe ontsen nekatu da. Eingo dio dejadan da. Kanpora joan da bai. Tantoa erdieginik zuen Retegik, Arretxe oso nekaturik dago. Eta Arretxek daukan kastarekin, daukan odolarekin eta daukan prestakuntzarekin dagoen bezala egoteko, pentsa zer nolako merituak dituen Julianek ritmo honetan bertan eusteko 38 urterekin. Bai, Julian, edade handi edu, baina nik uste korputzez fisikamente guk gazte asko nahiko egin dukela horrela egotea, ez? Bera beti oso ondo oten da, eta hankaz, da oso ondo ibiltzen da, eta nik uste behar bada momentu honetan fisikamente Arretxe baino hobeto dago. Bi tanto galdu ditu, ustakit, nahiko arraro galdu ditu. Kontutan eduki behar da partidu gorra dikula luzea, eta nekea nabaritu iten da, eta orduan ez da berdin fresko jokatu, edo ja hauek hartu duten egurra hartuten jokatzea bezala. Falloa beti erresago da egitea horrela. 18 eta 20. 18 eta 20. Lau tantu falta zaizkigu Arretxeri, bi besterik ez Retegiri, baina sakea Arretxeren eskuetan dago. Eta ikusi egin behar zer gertatzen den. Fernando Arretxe. Nekatua bai, baina amore emateko prestez. Hiru orantxa partidu hasieran bezala, posten milari. Kantxaren erdira sakea. Ezker sotaman oso ondo Julian, eskuin bolea Arretxe ere bai. Eraman, Retegirentzat aukera. Txokoan dejada, eta kanto. Arretxe izan da zen, hasierako tantotan, errez harrapatuko zen pelota hori. Baina, oin dagoen bezala, ezinezkoa da olako pelota bat harrapatzea. Dago nekatuke dago eta ezinezkoa da pelota hori harrapatzea, Arretxe dagoen tratu hartuta da. Berdin gertatuko lutzeo joke Juliani, Julian dejada arriskatzen nahi da, tanto politiak egin ditu eta oso jokaldi horri etekin handi erateatzen nahi da. Arretxe guztet behar bada egin behar zitula partidu zehar dejada batzuk, askotan dejada naiz da tanto ez egin, kontrarioa beti moitu jendezu, bildur bat jartzen diozu aurrera etorri dadin, ez? Bera etorri da itxu-itxuen, nik atzean heldu ertu Retegi eta hortan aleindu da partidu oso. Nik ustez, ez dagoela itzikiri jartzeik ez baten lanek, ez beste nahi, partidu ez da bukatu ondi, baina Julian ja zakekin, ustez oso zail izango zaiola bere eskutatik gaur partidu aldeitea. 21 eta 18. Azken tanto besterik izaio falta Juliani, eta nik ere, Jokin, zu bezalaxe, gaur Retegiri partidu hau ies egitea, ezinezkoa ez, baina oso zailtzat jotzen dut, oso zailtzat. Bere aukerak oso ondo aprobetxatzen ari da, azken tantu hauetan ere. Ez da gipa esagera azken tantu hauetan. Lehen bi galdu dituen arren. Horrengoan ere, badaki bera nola dagoen, baita kontrarioa nola dagoen ere, dejadei askoz etekin handiago ateratzen ari da. Eta batipat tantu bakarra falta zaio. Hortxe ditugu datu berriak. Retegik 7 dejada, Arretxek bakar bat ere ez. Bakar bat, bi egin ditu, baina bi atxapara gontzaizkio. Sotamanoz 3 aldiz hartu da Retegi, Arretxe 6 aldiz. Boleaz 13 aldiz, Retegi 17 Arretxe. Biparetarik inorkez, sakez 5 tantu egin ditu Julianek, Arretxek 2. Datu horiek ikusten dituzute ematen du partiduen Retegi dominatu dula. Gero alderantziz izan da. Ia beti beha izan da atzen ibili dana. Begiratzen dituzute, Zotamano gehiago joditu, dejada gehiago egin ditu. Dana ematen du Julian ibili dela, nagusi. Retegiren azken sakea izango da. Kantxaren erdira, laburra, gaiztoa izan daiteke, bukatu da partidua.
22-18. 22-18. Julian Arretegi irabazle. Baina Fernando Arretxek txaloa jotzen dizkio jendeari eta irripartsu erretiratzera doa. Dejo ondaiola Luzaidarrari ere. Irripartsu erretiratzera doa. Fermin, aurrera. Ja, Aurrera, Fermin. Bai. Julian Arretegi, bueno, 22-18 hemen plaza honetan, majo sufritutako azalazu, baina gaur ederki sufritu duzu, uste baino gehiago behar bada. Bai, batez ere lesionatu naiz, disimulatu baino, adultore tiatu die. Pozkarren tantoako sakera joan nahi zenita. Geroiak herri egin nio sartzen, eta ez du bate sakatota, bueno, zu esan duzuna. Hor sufritut, pues, Arretxe lehen da bizien fuertea baino biharren partean asko nekatu da, eta, bueno, nik aprotxatu indio, baino. Errealo asko samarra egin jut kampionateatzeko. Julian, benetan harrituta utzi gaituzu, aurreneko tantoan bertan antzeman dizugu, ezin zenuela eskubia behar bezala sartu. Bai, eskuera lehen da bizien sartu intzait, eta, bueno, geho, reservatzen hasi nahiz pixkiat. Ezke, derapa egizu lehen da bizien esku mintzen bada partidu irabazten zailea. Eta geho, behin beste sartzen zitzen, baino, pixkiak osatu zait, baino, okerrena zen, hanka, eskuiniko hanka bintzak, eskuinen sartzeko demoan, genion gozpotzi sartzen eta beno ikusi dute, ez du pelotazua plantako egin man. Orduan pentsatzen dut, partiduak galtzeko arriskua ikusi dutula, Atzetik joan zarenean eta lesio horren ondoren. Bai, gaina lehen da bizien ikusi dute, Fernando oso fuerte hasten da, eta bueno, ritmo hori eusten zaile da. Nik inara egin dut eta ala ireseita bajarri da, eta pelotan asko jokatuta, ez? Gero, buelta matxiko eta nagoen posturetan nik uste nahiko egin dutela, baina arrisko handia izan du partidua galtzeko. Beste gauza bat jakiteko gogoia badaukat, Julian. Materialaz, zer iritzi duzu materialaz? Materiala utaketa egunean, eritzi desberdinak izan ziren, bai Arretxerenak eta bai zureak. Bueno, Arretxen pelotak berdinak atea die, elegitzu zuen bezalgo pelotak atea eta nire pelotak oso txarra zauden. Ez zuen bate pelotegen baten, nik uste, lenguan ikusten zinuen elegitzeko egunean, rebotea joaten zien ere pelotak ez, eta gaur ez da posibletan botzek ez da gertatu den, denboakin kanbiatu indie, baina Arretxen pelota zien esagerazioa zuzen, eta gaur ikusi duzu, bueno, Arretxen nire ez ezak irabazi kondiziotan egonesko, guaindik ez da irabazten, oseak gaur garbi ikusi da, bere pelotakin, beta jaundie da, beretako sakeak ikusten duzue, perak gehiago sakatzen duela nebino, baina pelotan gati da eta ala ire ezin izan dula. Eta joko alde batera dut eta pentsatu dut pozik izango zarela fisikoki eman duzun erantzuna. 28 urte dituzula kontutan izan da, Arretxe adina, aguantatu duzu. Bai, eta behar bada bera bino gehiago, baina, esan dizot, lehen da bizien, ibili beharren, Fernando ibili balitz, ni bezala laizterka, ez zuen aguantatuko trote hori ikusi duzue, gero bera itokatu zaio pixkiat ibiltzea eta ez dula aguantatu ez fizikotik. Fizikotik inoi ez diotin bildurrek, baina problema gaur tiron txikiat eman dieta, bueno, behar bada ustengatik etortzen aldi horiek, ez? Burue oso gaztea dauge, baina gorputzek kilometro asko da ezkita, pixkia behartzegin behar bada horregatik etorri izango, baina aber sendatzen den guain. Julian, 14. finala, zer? Ez da gai oskatzek, 18 kampeonato jokatu jot, lehen da bitzeko mailan eta 14 final jokatu jot. Eta 10 irabazi, oseak gehiago ez da oskatzek, marka hor dago. Galartzari irabazteko, eskubia behar bezala, adutoreak behar bezala, behar bada atzerapena eskatzea basmotan edo? Pena, lehitzek ez atzerapen eskatzea, eske hilen hogeien ja nahiko berandu da. Eta nik posible egin gotxot hilen hogeien jokatzea, baina, bueno, kondizioetan ateatzea gustatuko litzek eske, hola ateatzen manaiz galartza ez dago irabaztek. Eta gaur honek finala ematen zuen, eta partidu bukaerak ere, bai? Bibesoa jasota Arretegi jendeari begira. Bai, eske nik nun konfiantza egin baten partidu irabaztekoa, denak ikusi zuen bezala, eskuinekin asko failatzen nuen. Entrenamentutan oso ongi bilinez, baina segura eskiri izan da gorputze ez nion sartzen, eta gorputze sartzen posturi hori ez egiteken, pues, eskapatu jitzizia. Eskerrik asko eta zoriona, Julian. Eskerrik asko. Hortxe da Fernando Arretxe. Bai, Fernando Arretxe luzaideko arementxe da. Fernando, Julian pozik dagoen bezala, Fernando ez da behar bezala inpozik egongo, emaitza kontutan izan da, baina behar bada pozik egin duzun jokoaz, Fernando. Ni kontenuk eta indutan jokoik ilan. Intiat regalo batzu lemizia, baina, bueno, ez que usertekoik. Bakotxak gogon pilota ikilan izan gitu ganitz pilotai, nik eta eman diagoa biziai, eta bere pilota eman diago unsa, eta ez dira usertekoik. Julian unsa prestati hauk, eta ne ustez indiago partida ederra eta jazidiak. Eta Fernando gainera itxaron pentsu izango zen, partidu hasieran markagailoa horrela alde ikusita, ez? Ba, aste hori izan diat eta unsa, bos eta urtz jarri nuk nire alde. Eta, bueno, beti hola hastia unsau, baina, bueno, gero harrapatu diak eta ondarrien jazidiak, eta ez dutan bezala, konten nukin dutan partida ikilan. Retegik, sakez, zu baino tanto gehiago egin dituzu ala ere, nik uste, sakez egin duzunazuk, pozik izango zara egin duzuna. Ba, konten eta Retegik ez Tomas sartu dait. Ez da Xavier, bost. Bueno, bost, Retegi indako
Eta, bueno, kontenuk, bostanto ertenianik eta bostanto panogio ez talimazietan sartzen, iazten aldila, ez deti hazi, bara ematiako lan polita. Fernando, 14 berdinketa horretan bukatu da partidua, Zuretzat batez ere aldaketa handia izan da, zure jokoan. Hor eta botadia dejadat, eta joantziak txapan jodiak. Txapa gaina joite balin bada, arreteik etxean higitzen, etxean abiatzen edejaren seka, eta han izan du genetako tanto gula izan du klabia. Han, pura ene alder hori baliz, joite lan nidean gaitzina. Dejada gainera ordu txarrekoak, dejada egiteko aukera paregabeak izan dituzu, eta ez, itxu atzera eta atzera. Botadia dejada nilai bota behar, eta... Erbada nekatu bintzarelako? Ez, eta bergara gertetzeka barnila bota dejada untsan nilai, baina ordean joan nuk pilota gila jotzea, eta dejada botadia beti soin gainetikan, ez dira untsa azpitikan bota dejada. Eta ordean, bueno, gaizkia eta ziak denak. Fernando, txapelketaz kanpo zaude ja, finalik ez da urten ere, baina behar bada hau izan da gustoen sentitu zanen txapelketa ondoen preparaturik. Eta prestatuik beti atean uguntza, baina untarrien beti zeit pastuziak, eta aurten enian jouz ertekoik, aurten denetai konten indian, eta ordean gelditu nu konten niaun txapelketa ikilan. Konfiantzaz, txapelketari honen hau izan da. Zeure buruarekin konfiantza handia izan duzu aurten. Ni konfiantza handia banean, eta ertenean enetako jazten nila Julian, baina, bueno, ez du posible izan, baina arteutan bezala kontenu gindutan partia ikilan, eta elden urtean beharko dio behagoen duen urte hartio. Fernando, zer iritzi duzu orain, Galarza hirugarrena, Arretegi bigarrena, finala, aurreko urteetakoaren antzeko izango da, edo hau beste Arretegi bada? Bueno, eni iruditzenziak, eta partidatea orain Julianek jazidiak, baina eni iruditzenziak eta Julian, Galarza eta ni hiruak partidatea nornaik jazten aldila. Horaikoan erteutan bezala Julianik jazik, eta mentura zorei ez tikeu eta nok jaziko di, edo Galarza edo Julian, baina enetako izen du partida berdina eta nornaik jazten aldik. Garbi dagoena da, Arretegik eskubia asko betu beharko duela, Galarzaren kontra jogatzeko. Baina beti eta Langerosa uzartzen di beti pilota gain hartan, eta ezkerra ikaragarri hunaik, eta ordean seurra lan haundia meindakola, ez talimadoko jaztene, lan haundia seurra meindakola. Eskerrik asko Fernandez, zuri ere zorionak, txapelketa bikain izan baita egin duzuna. Eskerrik bilaziri. Hortxe, bi pelotarien eritziak. Eskerrik asko Fermin, bi elkarrizketak izan dira oso entzungarriak, 22 eta 18 irabazi du Julian Arretegik, eta eman dezagun ETB kantxako lehiaketaren irabazlearen berri, atzoko teiak hortxe genituen gordeta, gaurko emaitza jakin bezain laizter irabazlearen berri emateko, eta une batetik bestera izango dituzue irudietan irabazlearen datuak. Hortxe dituzue, atzo arratsaldeko 25 gutxiagotan dituzuen Miren Oleak Durangotik, 22 eta 18ko emaitza emanez, beraz, Miren, badakizu, 150.000 peseta dagozkizu, ondo irabazitakoak, zorionak eta osasunez gazta ditzazula. Jokin Arrasti entzun dituzu bi elkarrizketak, benetan estimagarria da Arretxeren naturaltasun hori, sanidade hori, gauza gain garbi eta aitortze hori. Dena den, niri galdera buruatzen zait. Fernando Arretxe jokuan ikaragarri gustatzen zait, eta frontoitik kanpora ikaragarri, bai Fermin? Bai, Ladiz Galarza dut lamenean ez du aukera alferrik galtzen utziko, ez? Ladiz, 22-18, berriro ere Arretegi bigarranen kontra jogatu beharko duzu. Bai, finalea berri da Arretegi Galarza. Bueno, Arretegi, geu denok nola jogatzen dit, da, bueno, gaur nik ustez ezkerrekin bintzen partide oso ona indu, oso kompletoa, eta, bueno, eskuine egin eutxi bakarri. Eutxi, jo dezekein. Baina, bueno, beste finalerdi joatu zen errandonen kontra, eta ezkerrekin irabazizian bitorin, da gero eskuine egin 8 nutrizian tolosa, eta asko ez da sinistatu behar. Ladiz, partidu hasi den bezala hasita, espero zenuen, Arretegi aukera izan zezakela, finalea jokatzeko. Bueno, ni kampeonata hasi baino lehen esan nun, Arretegi segundon kontra joatu menula finala, eta, bueno, hala gertatu da. Seguru zen denzu? Ni bai. Hortarainoko alde aldago? Bai, Arretegi da gaina gero bibitan ikusi nun da ongi joatzen nahi da, bueno, da gero, bueno, gaur demostratu da Arretegi bainekoa Arretegi dela, eta, bueno, arre irabazteko partido kompleto jogatu behar de, eta Arretxe gaur jogatu nik ustez ongi, baino, bi realoi partidua izaten da alaxe gertatu da. Ordu eta 10 minutu iraupena, uste dut duela partiduak, fizikoki, Arretxe bete eginda, Julian ere beteko zen, baina beste itxura bat eman du. Galarza zer modu zari da preparatzen, jakin da fizikoki behintzat Julianek eutxiko diola?
Bueno, nik hortan behin ez problemik izan. Ni, bueno, beste dutan bezala ena iztrepatzen da, bueno, ni eutxiko diaz. Ni nire lana egiten malen ba hot bintzet, da joan den urteko eta oain dela 2 urteko partidua joazen malen ni irabazinen dut, baina jokatuen behar dek, egun hartan. Adit, garbi dagoena da, materialak zerikusi handia izango duela. Nola? Materialak, finalean zerikusi handia izango duela. Zuri material bat komenitzaizu Juliani beste bat, ze material den zazkian horrek asko esan nahi du. Materiala normala da bileta, nik uste materiala finalean politia izango dela. Nik ez dut eskatzen pelota bizi eta ez motela. Pelota normala jogatzeko eta nik uste finalean izango dela pilotak. Hirugarren txapela buruan, Bueno, inalak inen dugu. Ez da erresa lehen izan duzu bezala, baina bueno, inalak inen dugu atatzeko. eskerrik asko ez, eta suerte izan duzula. Ez horrengatik. Eskerrik asko Fermin Aramendi. Jokin Arrasti lehen esaten nahi nintzen. Arretxe asko gustatzen zait pelotalekuan, pelotalekutik kanpora ikaragarri estimatzen duan mutila da, baina Retegik 39 urtera bidean doa, eskuinez eutsi besterik ez dio egin partidu osoan zehar, eta hala ere, Julian nagusi, noiz irabazi behar di orduan? Bueno, ez dakit ez, nik uste eta Arretxek, nahiko lan izango ditula, txapeldun ailatzea ez, oin momentun Ladiz Galarza dago, nik uste aurten ere favoritoa bera dela, txapela ateatzeko, materialak asko influituko du partido hortan, naiz de Ladizek esan edozen material normalekin berdin zaiola, nik uste materialak beste urtetan bezala garbi irakutzizula influitio asko ingo dula. Julian Retegi bai beti izaten da, 38 dauzke, 39, baina nik beti izaten dut, fisikamente Julian Retegi dago 25 urte, 28 urte balauzte bezalako mutil gazte bat. Eskubiz da galdute dago lehen zuen indarra ure, ez da, bere eskerra berdin segitzen du. Fisikamente gaur ikusi dugu partido bukaeran bera Arretxe baino hobeto zegoen, da Arretxe da oso ondo dagoen pelotari bat, prestatutea tope, da nik uste, Julian ondikene beste 3-4 urten kuerda badula. Jokin, azken galdera bat, badakizu duela gutxi zer esan duen Julian Retegik, pentsatzen dut gustora entzungen ez zenituela berak esandako hitzak. Zeintzu dira etorkizuneko pelotaria galde egin zitzaion, eta bere erantzuna 3 izen aipatu zituen, Eugi, Beloki eta Arrasti. Bueno, beti maten dizute posa olago gauzak entzutea ez, da Julian Retegik batek esaten badu gehiago, ez uste horrek estulatze esan nahirik hori nik demostratu behar dut eta beste zenbaitik igual esango du, ez horrek estik etorkizunik ez, horrek dana nere gehin dagoela eta Juliane bai, gustatzen zaitzu olago gauzak entzutea, baina ez diot horri beste aparteko importantzik emate. Emaidazu emaitza bat finalerako? Ladizek 22 irabazi. 22 Jokin Arrasti, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Eta zuei ere eskerrik asko pelotazaleok, gaur ere beste hainbat alditan bezalaxe, hortxe izan zaretelako, adi, ano eta pelotalekuan zer gertatuko eta Euskal Telebistak zer eskainiko. Besterik ez, eskerrik asko, badakizue finala, harritzekoa bada ere, Galarza 3, Retegi 2 aurka. Egun ona izan dezazuela.